Kaixo, Xabier Lete. Kaixo, Asier. Zer moduz gara? Ondo esan beharko. Xabier Lete Bergaretxe Oiartzunen jaio zen 1954 urtean, poeta eta abeslaria. Kultur gizon gisa, egun mugarri diren sorkuntza lanak egiteaz gain, kulturaren transmisioan ere ekarpen ugari egindakoa da. Berari esker ezagutzen da besteak beste, Lizardiren lana eta baita bertsolari zahar askorena ere. Kantugintzan Eztok 13 taldearen sortzailetako bat izan zen. Abestitzak eta poema kantatuak liburuan, Letek kantatu dituen eta kantatu dizkioten abestiak jasotzen dira. Liburua, egileak berak egindako hitzaurre mardul batez eta 2 elkarrizketa mamitsuz lagunduta dator. Errekazikinen iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Ni naiz kaleetan zehar neguko eguzkitan lanera dijoan gizon bakartia. Ni naiz ostori gabe gelditzen ari den ardaskale horra. Ni naiz pasio zahar guztiak kiskali nahi dituen bihotzi eskorra.